Kaixo, txoriene, kaixo Euskal Herria, kaixo zigoritu horreta. Diteli. Zemoz? Ondo. Hombre, bizarro porra, jazte santu deko hor. Ai. Ezkenengo una. Egisa da, nintzen akordatzen bez. Hain gustora nabilanean, ja. Oporrak ahaztuta ditxu dela. Ez, gustora hartuko ditugu oporrak. Eta, bueno, oporrei sarrera emoteko. Bai. Sagar bat. Bakitzu, sagar bat egunien osasuntxua dela, ez? Eta holan, bere hortan bakarri, ero... Jan, sobran dauz, Bai. Beti, esatu ez dazu, sobran ekabibidela osagaiak. Ni bitzen txokolatia eta olako ekartzen jugola bakarri, sagarrak ere bai. Txokolatia desagertu itxen da, sagarrak, pitxu, ontxe desagertu da zigorreka hartu dalako bat, baina ez dien beste desagertzen. Beraz, sagarrak egin ditugu betegarri bezala, empanadia batzundako. Oso, ondo. Da orduan inbiu, beti empanadiak izaten die gaziak, ez? Galuzea, tomatea, arrautze gozia, eta gaur ingo ditugu batzuk gozoak, sagarrarekin. Sagarra joango da espeziatua, eta bueno, kontokotzut? Venga, bota. Lehengo ingou gurina urtu eta urakin eta ospinakin nahasi. Irina eta gatza beste gopor baten nahasiko ditugu eta gero osagai likidoekin nahasi. Horiai forma eman eta pausatzen utziko dugu. Bitxartean betegarrixa prestatuko dugu, sagarrak zuritxu, laukitan moztu eta kasolatxo baten gurina, azukre beltza, gatzapur bat eta biko jarakada ur berotuko ditugu irakin arte. Sagarra botakou 4 minutuan egosi eta iragazi. Eta gero kasola berdinean astigar jarabea jarri, edalontzi baten hartu almidoia jarri biko jarakada ur hotzakin eta kasolara bota kanela eta jengibriakin batera. Sagarrai gehitxu, nahasi eta osten utziko. Gero horia atarako, landuko, zabalduko eta laukitan moztuko. Sagarrakin bete, ertzak arrautzakin margotu, itxi eta frijitu. Eta gero frijitzerakoan bukaeran jarriko txabolako nahasketa bat eingo, bai. Azukriakin eta kardamomoakin. Daukot kardamomoa hautsian eta azukriakin, eta azkenien txurro batzuk izango bazien moruan gero lan azukriaen plap-plado ieselago... Bai, gainetik basata, ero, bai. Hori da. Orduan, momentuz, guk empanadiak. Beraz, empanadiak itxeko horerako, biot gurina urtzia, hementxe urtukot, esebe, 25, 30 gramotxo dia, apurtxo bat bakarrik bia dugu. Vale. Eta, hasiko gara. Oso ondo. Hemen txegopor honetan, bia ditugu lehengo, irina eta gatza hori. Hori ez, osagai lehorrak eta gero, osagai umelekin edo nahasi. Orduan, joango da, ura, bai. Hemen gurina urakin nahasi, eta gero nik aukeratu dut ospina, baina, limoizuko jarteko aukeria da, bai, 5 mililitro, zeuse txikitsua, koiaraka datxo. Oso ondo, gaur orduan gozo jungo gara, zenik ere bigarren, olako bomba lijako postre brutal bat ekarriko dizuet. Gaur, azte azken gozoa orduan. Bai, zer, oporrak hartu behar die energiarekin, azukera behar du, neurrian, beti esaten duen moduan, neurria da garrantzitsuena. Eta, nik polizia da, bakizu duela aste batzuk, sari bat eman ziutela, nausia juntzan. Txiloen jarraitzen duzuenok, iasko denboraldian, Txekiar Errepublikan izan ginen, eta, antza, bertako nausiero gustatu guke Txekiari buruzko indako erreportaia, eta, sari bat eman digute, eta, ez duzuenok ikusi, oin ETV bian botako dute, oraindik bota behar da, erderaz botako dute, eta, arro-arroan junzan gure zuzentari jauna madrilera, eta... Zuekoan bizinen, nik hemen irakurtzen dut, Alberto Arizkorreta eta Zigor Iturrieta, bai. Ni lanpetuta neoen, nik ezin nuen, eta delegatu nuen dena Albertori erantzinkizun guztia, badakit Albertok ez zidala utzik egingo, eta ondo moldatuko zala, eta lare, behitu oparia bekarri dit, Zekarri zu? Gatzerdi batzuk, eta holan yoga taikeko guztu. Ondo, dotore orduan. Munduaren bukaerara, eta ez benetan oso gomendagarria, Txekiar Republika, gertu dago, azkenien esaten da moduan gertu, ze gaur egun jentia egite ditu kriston bidaia, baina hor bertan dago gastronomia zoragarria, benetan oso goxua gukan jangendun guztia, edariak eta ardoak eta oso ona dauzkatean, eta arrimatu zaitezte bertara. Hementxe, gurina urtu dugu, hementxe ospina iesin jatapurtxo bat, baina hementxe posgramo, gurina urtua, ura, epela eta ospina purtxo bat, eta hasiko gara bixak nahazten, ontxe ore baldortu arte. Azkenean, haue bai aldo zuen horrek, erositxako empanadan oreakin, hori be, enleike, eta holan, pauso hau, aurreztu itxen dozue. Baina, orea itxen bazu etxien, azkenean,
Beti esaten duguna. Badakizu ze jartu dut zuen, eta dana. Bai, eta kalidadeak eta kalidade, badaude hori, onak eta hori, baina, bueno, beti espada aukera badukazue, osagaiak irakurri, eta etxe egiten baduzue, beti izango duzu beste konfidantza bat, ez? Beti azkenien zuek aukeratutako osagaiak izango dira, eta hor, kalitatea zuek bermatuko duzue. Eta gainera, beti ez dugu, horiak eta egiten dituzunean, hau bada gauzat, umeekin daiteko teskuak sartu hor da, zikindu daitezen da, horre... Jolaztin behar dute, eta hau da gauza. Nik momentos egurso koiarekin, eta ontsa eskuekin, baina irin gehiago hartu bihot, hemen txaukadala. Prestauta. Prestauta, ja. Bai, beti ez dut, neurriak eskatzen dizuena, eta hor, hombre, askoten imauzu, baina gutxi gora era estenien itxasten da, hori, junbotatzen, batzuta pazientzi izan behar da, hasieran itzatzi iten da, jarraitu behar da lantzen, eta nek agujeta gauko, ja, Zeba, zibilizada ba. Gimnasioan tabakizu. Meoa. Etorri, gure txera ne oso... Egurra mostera. Egurra mostera, hori, betxo. Hortara, ariketa ingo oso, gaina gerria lantzen da, besoa lantzen dira, aerobikoa lantzen da, pila bat, eta nira maposik eukingo zu, seguru, amarretako prestatuko dizula, eta, pagi benbongo zu, nira gaina beti pagi emoten da. Pagia, merixen di amaiketako eta pagia, eta gaina pagia. Ez da, utxartu, hori gimnasion ez tozti emoten. Nik ordainu ite oso. Nik ordainu biot, ez tozti janarik emoten. Claro, zaten modu, ikasin behar. Bueno, gaur, astigar jarabe erabili behar dugu, erdera arze, ez, zuaitzekoa, astigarra, eta, bada, ez? Ingelesez maple syrup. Da, nik astigarra. Bai, arbolana azken, arbolana izena. Hau, ekoizpen handiena, Kanadati da, munduan ekoizten den astigarren 80% Kanadati dator, eta, hor, Amerikako iparraldetik angoialdean ekoizten da, eta, gozatzeko erabiltzen da, horre, kalidadeak, egongo dira seguruenik, sekusi izan ditugu baita, eta itzein izan dugu bere, eta estiak zeinek glukosarekin eta inda dauden, orduan berez, astigar, olako jarabe bat bada, astigarra besterik ez du izan behar. Horren jarabe besterik ez du izan behar. Presizioan ikusileik ez, lehen egon gara programia grau baino lehen, osagaia gabizenean jarten hemen mai gainean, egon gara komentatzen bazkenean, badala produktu bat garestixa dana. Merkiagoa aurkitzuko zue, baina ikusi bizu ondo osagaiak, ze batzu, hori egoten die... beste osagai batzukin nahasitxa. Hori bai pasatzen da pila bat, sesamo olioakin. Sesamo olioa oso fuertia da, eta normalean ikusten mozue, beti egoten da, zehozekin finduta. Adibidez, kilore olioa, eta gero, 130 sesamo olioa, da, honekin berdina. Baina, aurkitzen mozue bat, 100 astigar jarabea, horrek daukon saporian, niri da, igual oran, dultzietatik edo azukrietatik, geixen gustatzen jatena. Hala ere, ezin du esan nahi, palakadaka jan aldu honik. Kontutan izan, azukera daukala, orduan, kaloriak badauzka, neurrian hartu eskero, beti aldala, kalidadekua. Eta errezeta hontan, aldatzea astigar jarabe ez badukazu etxean, estia baldin badukazu etxia, izatia ohikoagoa dela gure euskal etxeetan, erabili. Bai, guk jarri dugu, zehoze desberdin erabiltziarren, baina azkenean ez da izango gure empanadien protagonista sagarrak die, eta besteekin joango da, saporia emoten, ze jarri gotzau azukria, kardamomoa gero jarriko zau, kanela, vanilla duna azukria, jengibrea, astigar jarabea, hori, sapore desberdina lortzeko, baina, hori, esposu jarten be, estixakin, agabe siropakin, gozagarria, eta azkenean. Hori da. Hau, esaten da, historia bat hor kontatzen da, ez, normala da modun, bertako indigenek, ez, orduan, Kanadan bizi zienak, esaten da, nola, ikusi zuen umaten urtsintxa bat, guretzako katamixerra, gure inguruan, katagorria, nahi duzu modun, zuen etxean deitzen zaio moduan, ikusi zuela, nola, oska iten zion astigar batean, adarreri oska egin da, ateatzen zen, likidoa zurrupatu, txupatu iten zuela. Eta esango zen, hori ona egon bida. Kuriositatea zen ditu, igon probatu, eta esan zuen, hau gozoa dago. Eta, hortik hasi zirela erabiltzen, eta hortik, gaur egun arte, eta hau da, horako piltxoetan, oso ohikoa da, gainetik botatzen diotena, holan, lizunki eskinetatik eta erortzen dana, eta hori, goxua. Hori da, nik eskua garbitzu bitxut, baina gure horia listo dau, eta ointxe imidoguna da, betegarri seitzen dugun bitartean pausatzen utzi. Hori eskenean,
gurina jarri hotzaut artean, eta gurinak bide dauena da, gorputza hartzia, gero gure empanadiak eta... Hobeto lusatzeko. Hori da, hobeto lusatzeko. Beraz, ni Oskailuan noia, segitxoan nator, zegoz? Vale. Itxengo estaz bizta. Bai. Ez da segura beste zagarrik, ez? Ez. Batekin nahikoa. Bai, nik eguneko... Bueno, neurria bakizu, ez? Gure janariaren... Eguneko 50, gaur egun barazki eta frutetatik egunean jaten dugunan eguneko 50 barazki eta frutetatik etorri behar da. Orduan, kalkulatu, zenbat, bueno, bai. Piezan arabe, hor ze batzu, bai zenbat, zagar bat, ero meloi bat jan behar dut, ero matza alde bat. Claro, batzu bakoitza bere aldera. Olako, jendia hortan, bere estrategia, ez? Marruxekin fruta izaten bada. Fruta gustatzen, jandut, nire pieza gaurkoa, bai, olako matza alde bat. Edo bi. Eta asko gustatzen zaio nahi, bai, jandut, mandarina, kilo bat. Ze jendia horrela da, hartu eta hasi, gaina mandarinakin bada zerbait, ez? Ni lagun badaukat, Javi, azten danean mandarina jaten, zema janditzu zoan. Mandarina dien. Horako mendi bat egiten duan asalakin, eserita kontu kontari da, mandarina, janda. Lehenko gunean, makillajien dauen, eta batek, makillajeko batek, eskatuztan barkamena, ze, karo, bai, biltzen die gure urpegisekin oso urbil, eta, eske, justo mandarinak... Eta eskuen usaina da, esfagatzen molestatzen da, niri, eskat bat molestatzen, niri kontrakoa guzta bitxen japia, mandarinan usaina, da, nik bebai, asko jate itxudalako eta gustetan jatelako. Baina badau jendiak, itxotzara atzera pila bat. Mandarinak? Mandarinan bai, usainak eta eskuanak eta ez da, nire eskatitzen desatxe gina, bape. Ez, dut entzu sekula. Zaten bai, eso, erretzaile batek, ez, erretzaien erropa gero usai izaten dute, eta nire egizan, tabakoak niko pixat atzea egin dit, eta hori bai, baina, bueno, aukeran, mandarina, ero kardamomo usaia, kardamomo erabiliko du gaur osai moduan, da berezi moduan, egia da, normalean ez duela askotan erabiltzen, gozo gintzan desente ibiltzen da, nik etxean, ez daukat oituraik, kardamomo, badaukat kardamomo hasi poto bat, eta ez da, biru aldiz erabili duan, behin kafea iteko, hau, kafean, bueno, kafea botatzen dan tokian, honek italiar kafe makinetan, erorietan, betikoa, klasikoa. Kafea botatzen den ale pare batero, ale bate bakarrik, kriston saporia ematen dio kafeari. Baina kafea normala da gero kardamo apurtxoa bota. Ez. Zu kafea iten zeuzenien, zu kafea, guk daukagun hemengo kafetera, kafea nontzia. Hartu, ura bete, jarri ontzia, kafea utza bota, eta hor sartu, kardamomo hasi batero bi. Hor, kafearekin batera. Itxi, eta kafea, hori ero kanelakin, kanelakin ero kanela adartxo bat botatzen mazu. Hau ez, kanela adarra izan behar beto. Kanela adartxo bat jartzen maiozu hor. Ero, bueno, ja gore etortzen bazarete, vainilla ataltxo bat jartzen maiozu, beste kafe bat izango zuen, beste ikutu bat emango dio, eta zerbait berezia lortuko duzu, eta benetan kardamomoarekin oso goxua geratzen da. Eta horrek, ja, beto, kanela, bueno, kardamomoa aipatu duala. Vainilla aipatu dela, kardamomoa, vainilla eta azafraiakin batera dauden hirugarren espezie garestien. Bai, ni kardamomoa asko erabilizen hauen Indian, kurria egiteko erabiltzen da olako nahazketako espezia bat, gero mango lasiak, hau da, mango irabiakiak, bebai, kardamomoa eramaten dabe, eta handau kardamomo beltza, kardamomo berdia guk hemen ezagutzen duguna geixa, asixetan datorrena, edo nik kasu honetan ekarri duten bezala eotua, eta bebai kardamomo beltza, eta hori omen da bebai nahiko garestixa. Bai, baina hori uste dut erabiltzen da naturopatian gehiago. Beltza. Igual bai, eurak gastronomian bebai erabiltzen zauen, errezeta baten dako. Antza zapore azido omen dauka, nik ez dute beltza erabili inoiz, ez dute ezagutu. Beltza, eta... Eta kasu honetan, hori, holan erostekotan eta nik belarden dan bakarrik aurkitzu dut. Supermerkatutara joan, da naiz eta holan haundixetara eta joan, ez dut sekula aurkitzu. Baina belardenetan, errez. Firuen erosin nuen, bai belarden dan, horre trainan erosin nuen. Bai, hori. Bueno, belar usaintzu eta olako espezie asko ero gehienak bezala, ero nik esango nuketena bezala, osasunen entzako ere bere onurak ere badauzka, eta hau, beti erabili izan da hortadako, digestio hobetzeko, gero bebai arnasketa arazoetan antza lagungarri izan aldala, baina hor, era berean, gero, gomendatzen dute, esaten dute, kontu zibiltzeko,
Arnasketan, hauek alergia dituzten, arnasketa alergiak ero dituzten pertsonek, Bai? kontuz, kardamomoa ez dutela hartu behar, ero kontuz ibili behar dira, eta 6 urtetik berako aurrei ere gomendatzen da, ero, bueno, ez erabiltzea. Orduan, hor, nik irakurri dudan, hortik ezin dizuete, azkenean, bueno, probatzen nahi bauzue, eta zuek arnasketa arazoren bat ero baldin baukazue, ero ume txikia baldin bauzue, bueno, honena, espezialista bati galdetu, ero, belar dendetan normalean, gomendioren bate izango dute. Internetek ere balio izaten doia kontuz internetekin, hor? Ni beti ez dut, interneta gauza askotarako oso ondo dago, baina jakin inbar da filtroa jartzen, ze badaude batzuk behitzen dutela bakarrik, ez da, txarrena, eta hor esatu, kardamomoa bai, baina gero ez da zer sortzen duen beste hau, ez da izer. Hori da, iturrixen arabera, lehen esan dugu, astigar jarabea, betxu, badauz, ona kalitateak eta kalitateak. Eta webguni hau bai, badauz kalitateak eta kalitateak. Eta badauz iturri fidagarriak eta beste batzuk, ez diela hain konfiantzaskuak. Beraz horre bai, iturri ofizialak jarraitzu, konfiantzaskuak. Betikoa, kontrastatu. Hiru lau horri aldetan sartu ezberdinak. Sartu, ezberdinetan, eta ikusten baduzue, laure berdina jartzen badutela, izango da, horre ere batzutan gertatzen dela, esatezula. Albiste berdina kopiatu eta pegatu indute. Ikusten zu, hitz berdinekin, gutxien ez dakit, jarrizazu zure hitzekin, ez dakit, hori, nik lehen, hori korrika egiten nuenean, kirol marka batentzako, zapatillak eta bialtzen ziren aldizkaritara, probatzeko aldizkaritan izate zituzten probatzaileak, ez? Venga, hartu zapatilla hauek, berriak aterako da modelo hau, probatu zazu eta ero berei eta ze idatzi zazu, ez? Eta teorian, zuk marka bialtzen zu, behitu, zapatilla hauek dira berezia, terreno hauetan ibiltzeko, pisu honetako jendian dako, ondo doaz, ez dakit, ze distantzitako, eta ez da izan, holako, azalpen batzu bialtzen ziren, ez? Eta gero, teorian, aldizkari horrek gero hartu, eta probatu har zituen, 3-4 astean, zapatilla horiek egurra eman, eta, beraien, sentsazioak, ero ze ikusi zuten, idatzi behar zuten, ez? Ikusten zen duen, deitzen zuten, kopiatu zapatilla marka bialdu ziena, eta berdina jarri gero aldizkarian, ikusi du, terreno hauetan ondo doazela, hau, da. Baina, proba guari. Ez duzue zer, Haimei ez zue, gurra probatu, eta beste batzuk, ordea ikusten da, Baitu, txikit, 3. astetik, gutxi gora bera, 600 kilometro indizkeunean, hemen ikusten da, tela apurtzen hasten dela, oso ondo daude, eta egurre eman diau, eta takoa ez da gastatu ezer, Etxori, sare sozialetan eta pasatzen dabe bai, ontxo, Parixekin, eta olako gauzakin. Eta azkenean, niretako, hor dago, zen marka bateko parituitzen batzu, ze puntutaraino aldozu zure iritzi xaemon 100%, zuk esaten bozu, behitu, ezakit, bigarren egunetik aurrera apurtu egin jat. Eta konfiantza mote duzu, ze zure iritzi xa, benetazkoa berra bizen moten, igual marka gero ez dutzu berriz oparitxuko ezebez. Ari nahi egiten aldizkari, ordan zu, aldizkari espezializatua badea, aldizkari ematen diete, aldizkari berdin zaio ematen badio, ere espadio ematen zapatilla batzuk. Ja. Hori berdin zaio. Orduan aldizkariak izango du, ondo inbar duena, dagoena, ikusi duena. Ez duzetan ondo geratu behar. Gero egia da, agian, marka horrek, gero, bere publizidadia aldizkari hortan jartzen badu, ez da, 10.000 euro jartzen baditu publizidadian, aldizkaria, kontu pixat eukingo du, eta egi oso agian... Ez dut zela emango. Hemen txegabiz gure zagarrak mosten, bat, sobrain jako edo. Ez dugu gehiago sartuko, beraz, zigorrei oparetu batzatemen igual gure da umerixan datzeko. Eta, honek mosten gabizen bitxartian, hemen txe, ingo gurtu gurina, alde batetik, ingo bai, azukre beltza, kasunetan panela da, baina, azukre txurixabe, hori, izan dugu azkenean, desberdin jarteko, edo apurtxo bat, desberdintzeko gatza bebai jarrikotzat puntutxo bat, eta gero hartukot ura. Biko jarakada ur, gutxi gora bera, sartukotzat. 30 gramo. Gramotan gustatzen zaizuen egibiltzen, gutxi gora bera. Hori da. Edo 60, igual apurtxo bat gehiago, ze zagar gehiago jarri biotzat. Errezetan baino. Gero zagarra botako du baita, Bai, orduan. Apurtxo bat hor, eta jongo gara zagarrak mosten. Ez badugu, imaginau horia gelitzen galkula motz. Eta...
esakula enpanadia gehiago bataraten. Hau, zagarra hue bai, itxen dugunean gero espeziatua, egozixa, oso goxua geratuko dana, hori ez bota, hori gero jan jogur baputxo batekin, edo bueno, bere hortan bebai, orain, ez zela ditzen da, hau zukin zinun behin, hau masakotia, olo malutekin, hau zela ditzen, porritxa. Bai, bueno, hori, guretzako morokile, baina, bai. Beste, ez dakit zaren zaten hemen Gipuzkoan ez da ino, guretzako morokile. Aie be bai, aie. Porritxa da, erreztatia, ez? Bai, inglesez bai, guretzako, bai, eixenko zen aie. Nik pentsatzen morokila bakarrizela hartuakin. Baina, antzan asketa olako horri be morokila da. Bai, hartuana da morokila, baina be bai, euskerakoekin galdetu ditzei nuenik eta galdetu nien da, bai. Bueno, Zagarra, zertarako erabila, bitu hor, gaina, ezka hori zainen itzeiten, justo resetatek ikusi nuen atzo, ikia motxi batzu, Zagar herrianak, hau da, Zagar herriak labean erre zagarrak, eta gero, hoiekin motxiak bete. Ina aldala baita, hori bat motxian hain, ezberdina, beste modu baten aurkitu nuen, eta, ez dakit, agian ekarriko dut reseta hori. Motxiak beti ondo. Bueno, esan genuna, testura berezia dauka, eta motxiak agian batzuei atzerein aldie testura, baina hauek ez dira gehiago izango zen enpanada moduan, itxura gehiago dukate gaur ingo dituzun enpanada bat, ingo zen orea fin gero zabaldu, eta betegarri honekin jarri, eta ero itxi beste orea tal fin batekin. Orduan, asmoa da, olako geruza fin bat motxian akanpotik izatea, baina gehiago nabarmentzen dana gehiena izango zen Zagarrerrea. Orduan, Zagarrerrea, ero, gaur, hemendik errezeta biten baduzu, ero, olako konpota bat azkenean. Hori, ziurona dagoela. Eta, bueno, gu bota bitzo bai, azukrea bainilarekin, edo bainila adar batekin aromatizatu da dauena. Orduan, hau utziko behitxu, egosten, hau egon bida, 4 minutu egosten, eta bitxartien ez dauko USB eitxeko. Orduan, utziko egosten, eta gero etorriko gara iragazten, eta beste osagaiekin nahazten. Gure Zagarraia, erdi egozitxa, usaina bikaina, da nik probaudot bat, erretzeko arriskuakin. Eta bintxe, iragaziko, likido hau dana, kendu ingotzau. Eta gero, hementxe kasolatxo honetan, hasiko gara beste gauza batzuk kosinatzen. Izango diela, bitxu karamelu aputxo bat geratzen badabe, lasai, ondo etorriko jako, eta hementxe botako, astigar jarabea, edo esan dutzu dugun bezala, izan laikela estia, agabea, edo aputxo bat, ero ura eta azukrea, almibar bat. Hementxe ingo, hartu almidoia, urakin nahasi, urotzakin, aitor, hementxe. Hanbizta gauza daukat hemendik. Eta kanela eta jengibrea. Jengibrea berez izan biko zen hautsian. Baina, horre, txorieneko espezia armaixuan etzauen. Berez, jengibre freskoa bat zaukogun. Jengibre hautza ez dao, Patri? Ez dao. Behitu zu, ondo? Ze izan bizan, nira ma bezala. Behitu juten manaz eta topetan baot. Juten manaz eta topetan baot. Ez dut aurkitzu benetan. Txian baki dauko dara, baina minztait. Kanela hautsa. Bai. Eta, hori, jengibria ingo bapurtxo bat birrindu. Vale. Hau, gero nundi jugo da, ero... Gero, honekin, Zagarrakin nahasiko. Bai. Eta hotztu ingo, eta empanadia barruan, jongo da. Oso, ondo. Eta, empanadia, lehen Patri izan du frijitu ingo dituela, baina nahi baduzu frijitu gabe, labean ere itea badaude empanadiak, Hore hartu, eta labean eitea badau. Osasuntxo jateko. Eta, osasuna ipatuta, 2008an hor, Kataluniako Generalitateak hor, holako liburuzka bat atera zuen, holan errez ulertzeko eta hori, jendeari emateko eta holan, zien 94 horri alde, nun gomendio onak ematen ziren osasuntxu eta ondo jateko, ez? Eta hor, gaina izena zen, petit canvis per menjar millor. Aldaketa txikiak hobeto jateko, izango zen itzulita. Eta ze aldaketa izaten zen, itxoin zigor, momentutxo bat, behitxu hemen ikusten dozue, jarri hotzagunez ura eta harto almidoia holan otzean, edo ditxu indala olako karamelu bat bihurtu arte. Orduan, ointxe da momentua, hau nahaz itxen dugula, eta ez ebe,
nahasi minutu baten, eta gero hemen utzi duten platertxo horretan, ostu ingo. Vale. Beitxo. Hau geratzen da holan ontxe, oso karamelizatua. Bez, hau hemen Bai. Eta esan dakua, hau, espadozue dana empanadietan jarten, jogurtxo batekin, porritx batekin, eta berdina... Bera bakarrik ere, Patri, horrela goiarakadaka jango nuke ontxe bertan. Nik ezagutzo batean bat baietz, eta hemen bai geratzen da bestianen jogun karamelua, eta honekin berdin. Hau oso goxua dau, jogurtxo batekin, da bere hortan datzeko. Bai. Bueno, zeintzu di horrek aldaketa txikitsuek. Gomendio, deno dakigunak, lehene aipatu dana, gure elikaduraren euneko oinarria euneko berreta amarra, frutak eta barazkiak izan behar diela. Gero, euneko 25 hidratoak, eta beste euneko 25 proteina, Horretarako oso ondo torten da hori Harvard plateran eskemia, Bai, gainera hori. Gero, Eusko Jaurlaritzak honekin batera, osakidetzakin batera, berdina atera zuen, horako liburuska bat, otamana horri aldekoa erori, eta berdina zen, azkenean holan, gehien bat izan behar zen, ulerte erreza, horako idatzitako kriston txapak eta azkenean jentia igual atxera egiten diona eta azuk ez dut hori plater bat, eta plateran marrazki bada eta agertzen da, Erdia, hemen erdia hartzen du, eta hemen barazkiak eta frutak agertzen dira. Gero hemen, eren batean, hidratoak, nahi da, arroza, zerealak, ogia, nahi duguna, eta gero hori, eta beste 25 proteinak, eta hor, animali proteinak izan aldie, ero, zeatik ez, barazki proteinak. Hori ondo tortzen da, azkenean zuk irudixa jarteko, ze ondo tortzen da, orduan zuk plater bat jaten dozunean, adibidez, ez dakit, pisto bat, ez? Izeteko, euneko 25 arroza, nik arrozakin jaten dut askotan. Arroza, gero, euneko 50 pistua dana, eta gero, arrautza normalean, proteina, pistuakin bebe jaten da, eta proteina izan laik, orduan, bi arrautzatxo, edo, platerak emoten dutzuna. Orduan, hori ondo lan, ez dakit, irudixa itxeko buruan, ondo etorten. Oso praktikoa. Eta, guk, Harvard platera ez dakizela neotarako zan honek zagaren panadiekin, batzuk esaten dabe, Harvard platera, ez tala guztiz osua, ze hori egon bizien olako gomendio batzuk aldamenien sartzeko olioa, ura, eran da olako gauzak. Nik, kontua, hortan koipeak ez dituztela sartzen, eta koipeak behar ditugu. Horregatik. Ez dakit, basu, ez dakit koipea izan behar da, euneko 2 batero, baina koipea behar ditugu, eta koipea ez duzetan izan behar olio txorrota bat eratea. Nik dietistakin ibilin izenean, kirol kontuekin da, arek, koipe moduan sartzen zian goizean, ez da, zenbat intxaur jan behar nituela, eskukada bat intxaur, eta hor koipeak ari gara sartzen. Ez du zetan izan behar beti olio moduan erolan. Orduan, afroitu zikuek eta koipe osanzuntxu pila bat dauzkate, eta orduan, horrelakoak sartzia ere, nik uste dut, fantazia eta ariketa. Nik uste dut, dieta guztietan ero olako sartu behar dena da, ariketa, eta dieta izena oso itxuzia. Lagun bat oina zira, eta bera, junda olako dietista bategan, eta esan, nik erakutziko izut jaten. Zekusi dut zure egunerokotasunean akatz batzuk egite dituzula, orduan, dieta ez, dieta izen horrekin gaizkikoaz, xatatzen antzaiten du. Orduan, ez, erakutz da, jaten ikastea, eta, horre gauza osasuntxuak sartu, eta beti ez da. Ariketa fisiko pizkati, berda. Ez da lakorrika egin behar, bizikletan ibili behar, ero igeritokira ez da zetan joan beharrik. Joate mazarete, hobeto, baina ibiltzearekin, pixka mendian ibili, pasio luze batzuk pizkat bixia, normalean baino, horrekin nikoa. Eta, guk hemen, ez dakit zehose erakutziko egun, baina saiatuko gara honek zagaren panadiak erakusten. Horia induguna da lusatu, gero laukitan moztu, eta intentzioa da, holako laukitxo bat hartu, hemen betegarrixa, arrautzakin ertzak margotu, eta beste batekin itxi. Eta gero horrek danak frigitzea. Orduan, joango gara, gutxinaka, pasatzen boztazu mese zigor koiera datxo bat, eta sardexkatxo bat gero lan nik enpanadiak ingo ditut nire txian beti egin dien bezala. Batzuk baduz alako makinak eta nik interneten ikusi ditut. Horrek, koiara bat moduen dienako lan tik. Bildu eta berak ite dizula, gana. Baina nire txian beti, hau izan da, gailua itxeko enpanadiak. Bizitza da nian. Patri, askotan esaten duguna. Zemat gatxet, zemat tramankulo dauzkagun sukaldian, sekul estitugunak erabiltzen.
Pila bat. Sekul ez ditugunak erabiltzen, da bai, momentuan iruditzen zaizu, ikusten duzu katxarro hori, eta zelako gozada hau erosiko dut, eta gero handa etxean, erdi aspertu eta behiratzen dizu, idazu kasu pixka mesedez, ez aiut erabiliko, sentitzen dut, eta berdea, eta arrautza egozia mosteko, bueno, hori gitarra deitzen diogu, hori, jatetxe bat izaten baduzu eta asko erabili behar dituzu, bai, merezi du eta dana berdinak ateratzen dira, xerra berdinetan da hori. Baina etxean labanak initzen baduzu ere, berdin, laurdenetan moztu, ero nahi duzuen ataletan, eta holako, laban batekin inaldu zuen zerbait, ez duzu ezetan holako katxarro tramankulua behar. Batzuk bai, badie behar ditu, baina beste batzuk, nik, eta gero ikusten baduzue, jakin inbar dala hori, ikusten baduzu, ez duzuela erabiltzen, ero lagunen bati oparitu, ero saldu, ero baina esertako izatia. Etxulengunen nire nebak, jatzo, arrasten egoen zen, merixendatzen, eta esan biztan, erosio tolako amasadora robot bat, oreak eta itxeko, 20 eurogatik danik, 20 eurogatik, zelan 20 euro, ze merke. Ez eske holan bigarren eskuko holan denetan. Betxu jendeak ez dago erabiltzen da berri xezabula etiketak da guzti. Hemen txe, laukitxo bat, sagarra errixan, arrautza, eta holaxe, beste. Atarako ez beste sardezka bat ziko ze. Bat erabilidot, arrautza irabiatzeko, da azten jat. Orduan, honekin ingo itxuguna da, ertzak itxi, ingo itxugu batzuk, eta etorriko gara frigitzen. Gero, frigitxu ostian, ingo duguna da, holako, lehen esan dut zuet, txurruak izango bazien moruan, azukretik pasa. Eta azukria jolan, azukretik bakarri be, onak egongo ziren. Baina nik hemen daukat kardamomoa. Orduan, kardamomoa hautza. Eta azukria nazingo, holan. Eta hemendik pasako itxugu gure sagar empanadillatxuak. Hori da, minutu baten hemen gauz frigitzen. Bueno, batzuk frigitxu itxut, hemen txe bestia. Xopi. Hemen txe... Kabitxu bai? Bai. Holan bixak, elkar banatzen. Bai. Eta mentxe gero hori esan dakoa, azukria badauko una asitxa. Bai. Eta honek frigitzen die. Bueno, sagarra... Eta gero, arrei bota dutzezu esan zu, azukria eta kardamomoan asketara egitik. Hori da, lehenen joguna. Etxian, bai, oikoa goa da betik kanela izatea. Ez kanela bota aldi oso eta kanela eta azukriakin. Sagarrakin oso ondo doien adetik. Gaina hori da. Bai, beraz. Orduan, bueno, aitzakirik ez daukazu, Erz eta, bueno, hau sartuko genuke, bueno, hastian behin ero janaldan zerbait moduan, berezi aldera. Hombre, eguneroko postrea, fruta dauka, fruta jaten nahi naiz. Bai, fruta, azukria, espeziak, bai. Bueno, hau ziur, badabuela aukeria holan itxeko aputxo bat osasuntxu haua, baina beti izaten duguna. Azkenean, noixian behin bakarrik jan biozu orduan. Noixian behin jateko, hobeto, biedan moduan jatia. Vale, plater baten atako dituzu? Bai, atarako ez dazu plater baten, mesedez. Txikitsua igual holan bi jarriko ditugu? Bakotzan dako bat? Beitu, jarriko. Bai, ez razioko adi, ez? Hori eta hau, igual holan lehenago atara dugula. Hori ez erretzeko hori da. Hori da. Eta hemen gure sagar empanadia frigituak. Bat bakotzan dako, ero zer? Noski, Txintxin. Txintxin. Dakutzelan barrutik. Bitxuz barrutik sagarrakin. Hau etza dago, Oso gozoa. Zue hona. Eta honek gauzak, bueno, hotzak gozoa daude, baina epelak, hobeto. Eta txokolatiakin, holan txokolate apurtxo batekin? Txokolate kopa batekin, bikain. Bai, kopa prestatuko du, txokolatezkoa, eta hori izango da Liejako txokolate kopa. Oso erreza egiten, eta azkar hasiko gara egiten, bestela hemen izoskia daukat, eta urtu ingo zaigu, eta hori ez dugu nahi. Osondo. Nola ingo dudan, oin izango zuen.
azukre hautza eta ura berotzen jarri, eta irakiten hasten denean, txokolatea eta kakaoa gehitu, irabiagailuarekin ondo nahasi, eta 3 minutuz irakiten eukingo du adaskarekin nahasi bitartean. Esne gaina harrotu, eta kopa batean jarriko dugu izoskia barruan, gero txokolate edari hotza gehituko diogu, esne gaina harrotuta gainetik, eta holako, kafe maluta batzukin gainetik apainduta, zerbitzatuko du. Ze ona. Bai, kafea botako dio, gero esne gainari gainetik, erabaki dut, txokolate malutak egonez bilatzen da, ez neuzken da, kafea ere honi bikain gatuko zer da. Ziur, bai, txokolate eta kafea beti ondo doiz. Ondo. Bai. Ez dakit zer ikusixa aukiko dauen, edo horrek supermerkatuan eta saltze dituzten honek kopakin, txokolate kopak? Honek, ez dituzun izeko ze, honek kopak, bai, ez, eta gero esne gaina... Azpikoa lodiagoa da, ez? Bai. Izaten da txokolatia eta gero esne gaina holan arrotua gainetik, horrek kopak. Bai, ez, hau da, erateko holan. Eratekoa da? Erateko, azpin zaizkit honek, holako txos bat, holako lastotxoak, aztu inzait ekartzia, baina asmoan zan olako lastotxo batzekin gero eratia. Bestelako, zerbitzatzen dute beti, lastotxo batekin dago, iala luze batekin, orduan bakoitzan edo moduan. Fina bazara, pixkatorekin, edo nahi bezala. Hemen esne gaina arrotu behar dut, olako txantilli krema tingo dut horretako, vainilla likido pixka bat, azukre hautza, eta esne gaina oso hotza, oskailuan izan ditut bai ontzia eta bai esne gaina, eta gero gainetik jungo dau mauka baten sartuko du, eta orduan, hasiko nahi zau bitxartean, honek irekin bitartean, barrotzen. Eta entxufatzia olakoetan oso garrantzitsua esaten omen da. Bai, izaten da. Zigorren postre hau, da, Liejako kopa, eta, izen azkenean, Belgikako iritik dator, Lieja iritik, eta Belgika nongatik ezaguna da, txokolatia oso ona dalakoan. Suizakin batera pentsatzen dute izango dela, ezagunenetarikoa edo, erreputazioa undixena daukiena txokolate inguruan. Bai. Eta Liejak berez badauka tradizioa undixa azukriakin, ez? Azukrian industriagan zan diru iturri oso nagusixa, eta honek albidetu zauen txokolatean garrantzixa Belgikako kulturan. Beraz, txokolate honetan, ez postre honetan, nahazten die bi giltzarri holan gozogintzakoak diela esne gaina arrotua eta txokolatea. Ze atera alda gaizki, zer ez? Ezer. Irekin digu eta bertara txokolatea eta kakao hautza. Honek, beste zapore altzatu ingo digu, desentxufatuko du berriro, orain behar duana da irabiagailuarekin. Piskat, birrinduko dut, eta gero adaskarekin eukingo dut hori, 3 minutu, hau dana, irakiten hemen holan gorputza hartzen. Oso, no? Zu Liejan izan zara, Zigor? Nospaitz? Liejan? Bai, izan ginen Liejan, bai, oso gorila. Eta han egongo zineten txokolatia jaten edo? Txokolatia jan genuen leku guztietan, iritsi ginenetik txokolatia jan baino ez genuen, nik esaten nuen, nik faltan botatzen nuen adangoetan, gozotegia bai bitxitegiak ematen zuten. Perfekto egia zan da, garbi egia, usaiik ez zegoen ematen zuen olako... Laborategi bat edo, txokolatean laborategi. Eta egia da, hori nik nahi nuen, hori gastatzen genituen eta... Zoragarrixak, ez? Pekatua denak. Bai, han, Liejako ezagunenak edo, bata da la txokolateria, holan erderaz. Bertan da, espezializatuak txokolate beruan, hau edatekoan. Guk txurruekin jaten duguna, eurak holan edalontzitxotan eta. Gero, karre nuar, hor dauki, txokolatiak azkenean baritate desberdinekoak, Vietnamekoak, Madagaskarrekoak, Kongokoak, dauzki jatorri desberdinetako eta txokolatiak. Eta gero dau, xokolat mozan, ez dakit ondo nabien esaten, eta bertan dauzkie bonboiak die famatuenak, eta gainera denboraldi da, sasoi aldatu itxeuzte zaporiak. Hau da, sasoia danean, frutan batena edo, fruta horrekin ontzen daue, eta holan. Bai, hor, nik olako han ikusi genduena eta esan ziguten beraien dauzkatela batzu direla betiko klasikoa. Hemen jatetxe baten moduan, jatetxeak ere hemen karta aldatzen juten dira, sasoian arabera eta hori, eta segun ze jatetxe, 3 hilabetero urtean 2 aldiz gutxienez aldatzen dute karta, baina betiko badaude klasiko batzuk sekula kendu ezin dienak, ez? Hau da, azpeko Etxebarri jatetxean, inok ez du imaginatzen jutea eta txuletea ez egotea. Beti egon behar da, naiz eta karta aldatzen juten dan, eta
eta moldatzen juten dien, baina txuleta beti da. Eta holakoetan berdina, zeuden, beraien, ez dakit, ikurri izan diren bonboi ero txokolate batzuk, horiek beti dauzkatenak, etero aldatzen juten dira. Imaginatzen dut gozuetaz aparte, gaziak bai izango itxustela, ez? Auki aragibola batzuk, buletz, txorienen ingen ditu. izenek txorienen egin jagula, beraz nahienan aldozue, eskuragarri dauzkazue. Nik bertan, Belgika osoan, patata frigituak, muskuiuak, ez? Azkenean, erraztan gofreak, hemen txorienen gainera, indala gutxi egin zitugula batzuk marmolatuak. Berez, auki gastronomia interesgarri. Bai. Han, nola zan? Patata frejitu ize botatzen zieten. Horren ketxupa, eta Andaluziar saltza deitzen zioten bat, asko zegoen, asko. Lan bat zala gorrixa, oso espeziatua. Bai, bueno, probatu benitxu, baina... Andaluziakoa ez dakida, baina, izena bintzat. Izena bai. Eta, hemen Euskal Herrixan, txokolatia ontxe, hasi die, tratatzen eta eitzen olan marka barri batzuk, baina, nik nator notizia bitxi bat komentatzera, txokolatia eta Euskal Herrixakin lotura dukana. Zein? Zetako, uste duzu, erabiliziela 2.500 txokolate kilo. Itxasontzi bat iteko? Zigor, gidoia irakurri duzu. Ez, badakit, irratien zuten du. Baina kontua da, navegatu inzutela berarekin. Hori pentsatzen flotatu inzuen. Ze hori inzaben, Gipuzkoako gozogile elkartiek, inzaben, 45 egunien gainera, holako, itxasontzi bat. Eta eraman zaben Pasaiako portura. Da, batzuk zalantzak zaukien, politxa bada, ikusgarrixa, ondixa, baina honek flotauko da. Hombre, albaolako artistak tartean zeuden. Orduan, beraiek, zeuden, gaina inberri izan zuten atal bat, albaolan, non temperatura, beruarekin urtiten da txokolate. Orduan behar zuten, moldatu zuten, temperatura fresko goteko toki bat, non, batzuk gomendioa jarrituz, txokolate egileek, hil zuten, eta... Hori Pasaiako portuan izan zalako, igual olako Karibeko portu baten, igual horrekin gozaben. Urtu ingozan uraren temperatura. Horregatik. Patri, segundu bat. Hau egin da. Honek ostu egin behar du eta oskaiura joan beharko zen, eta hotz-hotza zerbitzatu beharko genuke. Orduan guk, hau, gure pintxe Alexanderrek egindakoa da, eskerrik asko Alex, nik ezin nuen, gaur, goizian etorri, Elena. Eta, esan dakoa, hartzen duzu, beti holako bola ataratzea bat, beti urberuan. Eta zerena da, izoskixa? Ze zapore? Berez txokolatekoak egiten dute, baina Alexei gustatzaileako esne gozokiarena gustatzen zaio. Eta esan dit, esne gozokiarena dela, gaur berak egiten digu. Hau da, elgoibarreko kopa orduan, ez? Lejako kopa biharrian. Ez du nahi atera, bat, eta biko egingo du. Bai, ez? Bai? Zer, bi jango jo. Patre, hau... Hombre, jango dia. Aste santua daukau, aurretik penitentziak eta izango ditugu, eta jende asko mendira eta jungo da, eta holakoak eta ingo ditu. Orduan, sartu kaloriak beldur gabe, hau, berokutziko dut, eta honi. Nik biko jara luze, aurkitzuko ditu, baina ez dauzkau. Igual... Koiara handikin bestela. Handixa bida jaretarako. Lasai. Oin, ez nire gaina, hau, niko, izan... Nik hau oso komeni garria dan. Bueno, hastian behin esan duzua, hilabetian behin igualez. Bi hilabetirik behin. Bai. Baina, kapritxosua da. Gainera, hemen ez daukotzu ez, eguneko frutako purua ez ezebez. Hau ez dago engainatzeik, ze. Zagartartekin, esan zeik, hemen txe fruta putxo bat dugu. Kafe liofilizatu gota dio, kafia be fruta bada, ez? Bai. Kakaoa fruta bada. Kafia fruta bada. Esne gaina da. Eta azukria erremolatxatea tor, barazkietatik. Orduan, Liejako txokolate kopa neiko osasuntxua da. Itali. Entzalada bat izango zen bezala. Harta. Zu zeu. Gero pasai da zu pixkat, Mercedes. Pasai da zu pixkat, Mercedes. Ez dakik guztako jatzun, Pikau iten dau. Asko pikatzen dau, ez da? Bueno, hemendik, bihar arte. Ez, venga, soy kontrolado, bravo. Ez, eta honekin, lagunok, aste santua ondo pasa,
Guk opor batzuk hartuko ditugu, merezita ditugula. Baina datorren astean bueltan gara, Hori da. opor txikixak izango dielako. Etorri gurekin. Agur!